21. mendean, planeta globalizatu eta gero eta berdinago batean, munduan leku gutxi daude jada, zaldi baten gainean mugarik gabe ibiltzeko. Mongolia, Asiako ekialdeko herrialdea, Txinaren eta Siberiaren artean kokatua, munduko leku bakanetako bat da zaldi gainean mugarik gabe ibiltzeko. Mongoliarrek oraindik ere duela milaka urteko bizimoduarekin jarraitzen dute. Lurraldearen 80% abeltzaintzarako erabiltzen da. Ardi, ahunts, behi, zaldi, jak eta elur oreinekin. Artzain hauek urtean bitan edo hirutan aldatu behar izaten dute kanpalekua, animaliak bazka ugari zelikatzeko. Munduko 19. herrialde handiena da, 1,5 kilometro karratu dituena. 3 aldiz Espainiaren azalera. Hala ere, munduan biztanle gutxien dituen herrialdetako bat da. 3,5 milioi biztanle ditu, eta horien 30% nomadak dira. Eta estepan, aranetan, taigan eta basamortuan bizi dira. Biztanleen 40% Ulan Bator hiriburuan bizi da, eta gainerako 20% Mongolian zehar sakabanatuta dauden hirigune txikiagoetan bizi da. Horren ondorioz, batazbesteko dentsitatea hiriburutik kanpo, pertsona bat kilometro karratu bakoitzeko da. Mila eta biok Mongoliako iparraldera joan ginen 2005ean, haren zaldi txiki eta gogorren gainean, txuka itzultzaileak eta daxa gidariak lagunduta, Hosbol lakutik Ulan mendietako taigaraino, non txahatanak, elur horreinen artzainak bizi baitira. Esperientzia hark eta batez ere Mongoliarren abegitasun hark hainbesteraino markatu gintuen, argi izan genuen etorkizunean itzuliko ginela, eta ahal izanez gero gure seme alabekin. Eta horrela iritsi zen 2023ko uda, 18 urte geroago. Une egokia Mongoliara berriro begiratzeko, gure 2 alabekin. Uxue 12 urtekoa eta Garazi 9 urtekoa. Eta duela 18 urteko toki berera itzultzea erabaki genuen, baina oraingoan asmo handiagoko helburu batekin. Kovsgol lakuaren hegoaldeko Khatkal herritik abiatu eta lehendabizi lakuaren mendebaldeko ertzetik zamalkatu. Ondoren, Horidor Saridag mendien eta Baian mendien arteko Yiglegin pasabidera igo. Bertatik, Darjat baiara zabal eta populatuaren hegoaldean dagoen Rentxinjun herriraino heltzeko. Handik, ibarraren ekialdetik iparralderantz zamalkatu, Baian mendiak gure eskuinean ditugula. Ondoren, ekialdeko taigan barneratu, Zaian mendietan bizi diren elur oreinen abeltzainen kanpamentura iristeko, Txatanen kanpamendura hain zuzen. Handik hegoaldera jaitsi, Darjan depresioaren iparraldeko hiriburura, Txanganur izenekoa. Bertatik, Ulan mendietara igo, eta mendebaldeko taigan bizi diren Txatanen kanpamendua aurkitu. Azkenik, itzulerako bideari ekin, Darjan depresioaren mendebaldetik Rentxinjuneraino. Handik, Horidor Saridag mendikate handia zeharkatu,
gure abia punturaino, Hatkal herriraino, Kolfsgol lakuaren hegoaldean. 22 eguneko zeharkaldiaren ondoren, eta 465 kilometro zaldi gaina zamalkatu ondoren. Uztailaren 31an, hegazkinetik Mongoliako hiriburua ikusteko gai gara. Ikatzezko zentral termiko handiek hor jarraitzen dute. Deigarria egiten zaigu eraikinen tamaina handia eta zenbateraino edatu den hiria iparraldeko muino eta haranetara, jurta edo ger asentamentuekin. Lehen da bizi, Sobietar estiloko eraikin zahar batean ostatu hartu dugu. Duela 18 urte, Ulan Batorreko eraikin gehienak modukoa. Jarraian, bertako janaria dastatu dugu. Laster konturatu gara eraikin berriak gorantz hasi direla etxe orratzak modura. Txinako hiri modernoetan bezala. Oraindik ere etxe orratz asko daude eraikitzeke. Garabiek zerua zulatzen dutela ematen. Eraikin moderno hauetan, bulegoak, luxuzko hotelak, merkataritza zentroak, jatetxe on ugari eta apartamentuak daude. Jakina, hauen prezioak izugarri igo dira. 18 urte hauetan, hirigintza planaren erabateko aldaketa hau, kobre, urre eta ikatz mehatzeek azken hamarkadan ekarri duten goraldi ekonomikoari esker gertatu da. Ikatzezko lau zentral termikok, hirian bertan kokatuak, kalefazio zentrala sortzen dute hiri osorako, eta 1300 megabatio elektrizitate, bai hirirako, bai Mongolia osorako. Lau zentral termiko hauek, Mongolia osoko elektrizitatearen 178 sortzen dute ikatza errez, eta horrek poluzio arazo larria sortzen du hirian. Guztira, Mongoliako elektrizitatearen 186 ikatza erretzetik dator. Eraikitze erritmoa horren azkarra da, arin batean harrapatu dituela hiri inguruko auzoetako biztanleak. Auzo horietan oso baliabide gutxiko biztanleek betiko ger eta jurtetan bizi dira oraindik. Hazkunde azkar horren arazoetako bat trafiko itzela da. Autoilarak eguneroko ogia dira, eta trolebusak eta autobusak gainezka doaz beti. ...2023ko Ulan Batorren benetan harritu gaituena zera da. Gazte asko dabiltzala bere kaleetan. Mongolian gertatzen ari den kultura aldaketa handiaren beste seinale bat da. Artzainek dirua aurrezten dute seme-alabak hiriburura ikastera bidaltzeko. Bereziki deigarria da Genghis Khan plazan elkartzen diren gazteen kopurua. Beren kirol gogokoena, voleibol alegia praktikatzen dute, alfombra berde handi baten gainean zelaia balitz bezala. Bai, bereziki zelaiak falta dira hiri berriaren hirigintza plangintza. Baina hirian zerbait aldatu ez bada, Mongoliako opera eta baleta antzokian eskaintzen den musika eta dantza tradizionalarekiko zaletasuna da.
Mongoliako herritarren 50%ak budismoa praktikatzen du, Sobietar aroan debekatua egon ondoren. 1980ean debekoak kendu zitzaionetik, mongoliar askok Tibetako eskolako budismoa praktikatzen hasi ziren berriro. Ulanbator hiria, hasiera batean, monasterio budisten zentro gisa sortu zen, 1640 inguruan. Ordutik, Sobietar iraultzaraino, tenpluak hiriaren oinarria ziren, eta haien inguruan beste instalazio mugikor eta iraunkor batzuk eraikitzen ziren. Sobietar garaian, tenplu budista gehienak suntsitu ziren. Gutxi batzuk bakarrik iraun zuten, adibidez, hiriaren mendebaldean Gandan izeneko tenplu eta monastegi multzoak. Gaur egun, hiri modernoa horrenbeste hasi eginda, tenplu budistek leku txiki eta oso mugatua betetzen baitute. Hiriburuko monumenturik bisitatuena Bodhisattva Chenrezig tenplua da, Tibetar estilokoa. Barruan, 25 metrotako altuerako Budaren estatua tente bat dago. Bertara milaka fededun joaten dira egunero. Beste tenplu honetan, 100 fededunekin batera, lama garrantzitsu baten irakaspenak entzun ahal izan genituen. Hiriko beste leku tradizional bat merkatu beltza da. Bere jatorrizko izena Narantul da. Izen zatarra den arren, bertakoak, baserreko jendea eta hiria inguratzen duten barrutietako jendea bereziki, mota guztietako artikuluak erosteko asmoz etortzen dira. Larruzko artikuluak eta botak, elektronika, etxerako artikuluak, labanak eta zaldi artikuluak, eta ger bat eraikitzeko behar den guztia. Ger berri bat eraikitzeko behar den guztia erosi berri duen familia honek bezala. Ez dakigu esteparako edo hiriaren azpiauzo baterako ote den. Gure benetako asmoa, saldi zibiltzeko botak prezio honean erostea zen. Ez zen erreza izan, bereziki 45-46 zenbakidun botak aurkitzea niretzako. Baina buelta askoren ondoren lortu genuen. Eraikin handien hiri berria, inguruko mendixketan eta ibarretan kokatutako ger barrutiz inguratuta dago. Lonazko egitura zirkular horiek, fieltroz isolatuta eta zutoinen bidez eutxita, oso aintzinakoak dira. Genghis Khanen garaia baino lehenagotik, Asia erdiguneko nomadek erabiltzen zituzten jada. Ger barrutiak barne migrazio handiaren ondorio dira. Batez ere, 1981tik aurrera erregimen aldaketarekin. Mongolia merkatu ekonomiari atxiki zitzaionetik gaur egun arte. Artzainek estepa eta mendietatik alde egin zuten, ganaduaren balio txikiagatik, animalien gaixotasun ugariengatik, abeltzaintzako zerbitzu eskasek eraginda, eta dezuk izeneko negu gogorrek eta lehorteek eragindako abere galera masiboengatik, bereziki 2000-2001 bitartean eta 2010ean. Gauzak horrela 2003an, gobernuak lege bat sortu zuen, herritar bakoitzari
hiri eremuetako 700 metro karratuko lurraz jabetzeko eskubidea eman zion, eta horrek are gehiago areagotu zuen estepatik eta mendietatik hirirako migrazioa. Gaur egun, Ulanbatorreko biztanleriaren 75%, hau da 1 milioi biztanle baino gehiago, Ger barrutietan bizi da. Ezin baitute etxebizitzen prezio altua ordaindu. Familia bakoitzak bere 700 metro karratuak babesten ditu 2 metroko altuerako egurrezko hesiekin. Ez dute ur hornidura korronterik, ez errepide solaturik, ez alkantarillarik. Komuna putxu bat besterik ez da, estepan bezala. Berokuntza zentralik ere ez dute, eta beraz, etxe edo ger bakoitzak bataz beste 3 tona eta erdi ikatz erretzen ditu urtean, berotzeko. Jakina denez, temperatura -40 gradu zentigraduraino jaitsi daiteke negu gorrian. Erreketa horrek sortzen duen keak hiri osoko airea kutsatzen du. Ondorioz, arnas gaixotasun tasa handiena duen munduko hiriburuetako bat da. Eta gehien sufritzen dutenak haurrak dira. Egia esan, ez da oso hiri atsegina haurrentzat. Genghis Khan plaza handian eskaintzen diren auto elektriko txikiekin divertitzen da garazi. Eta horrela utzi dugu Ulanbator. Eta Mongoliako iparralderantz abiatuko gara hegazkinez, Moron hiri txikira. Handik hasiko dugu 22 egunetako abentura zaldi gainean, Hozbol lakuaren eta Siberiako mugaren arteko mendi eta taigan zehar. Hori, hurrengo kapituluan kontatuko dizugu.